Beraz, konponduko dugu atzoko karaketa. Zer gertatu da? Beraz, ari nintzen horretzen, pausatzen, eta gero, ere joanek, ere jarrek bat lehenago entzun dut. Atakatzen dugutan! Eta beraz, ere joanek atakatzen hau jarraitzen bat ezin. Atakatzen dugutan! Beraz, atakatzen dut. Ataka da bukuka. Gero, bere gorputzan pusatu da, beraz joan ere tiratu dut, eta beste guztiak horrezatu dira peniten. Zer niri tiratu dit? Miraka, bai, dekin salbatela, airazaren dira, Joane, enuk ados trabatzeko. Nire nuke entzun jokin gertatzen atzo gertatu dena aireatzen. Joan ziren, sal barnean zen, xutik zen, xutik zen, eta gero ezan da, eta nik jandu da atakatzeko eta jadira atakatzela. Gero, bera defenditu da gurikan, joan eri irratu ditu, eta gero, eta Jokinekin. ni, gero berba bizita ere gertatu dena, gero san erratzela lukera, joan ikostiko bat, zangoan, edizten dauz, gero joan adinda ezanakoat, joan adezik gertatu den,